Germán Agirre Irasuegi eta Iñaki Etxabe Orobengoaren familia, agintariok, herritarrok, arratsalde on guztioi. Lourdes Iriondoren gaua abestiarekin eman diogu hasiera ekitaldiari, eta lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiegu Amaia Garro eta Marta Izagirre Arsate musikaleko musikariei. Gaur, urriak 16, Arsateko udaleko pleno areto honetan batu gara, Iñaki Etxabe Orobengoa eta Germán Agirre Irasuegiren oroimen eta aitortza ekitaldi honetan. COVID-19ak sortu digun egoera dela eta pleno areto honetan senideentzako tokia lehen etxina izan dugu. Hala ere, badakigu, kulturaten ere, ekitaldi hau herritar asko jarraitzen ari zaretela eta zuei ere mila esker gaurkoan gurekin izateagatik. Abisu txiki bat bakarrik, creo que ya les han avisado, sobre todo a los que están en Kulturate, pero que sepan que este acto va a ser íntegramente en euskera. Memoria berreskuratzeko asmoarekin gatoz eta horretarako Iñaki Etxabe nor izan zen hobeto ezagutzeko familiaren izenean Miren Arejola Etxabek hartuko du hitza oraingoan. Miren, mesedez. Arratsaldeon guztioi. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuegu familia guztiaren partez, gaurko omenaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Miren Arejola naiz, Iñaki Etxaberen biloba. Tamalez, ez dut aitita ezagutzeko aukerarik izan. Ni jaio baino 20 urte lehenago hil baitzuten. Hala ere, ziur nago bera ezagutzen zuten pertsona guztiek diotena egia dela. Gizon handi bazen aitita. Bai tamainaz eta baita bihotzez ere. Pertsona euskaltzalea zen, eta kirola eta musika izugarri gustuko zituen. Herrigintzan ere lanean aritu zen. Udalaitzeko gurutzea igotzen lagundu zuen. Ikastolen sorreran parte hartu zuen. Profesioz tabernaria zen, eta bere bizitza guztia tabernagiroan pasa zuen. Musibar zaharrean hasi eta kanpasarren eman zituen azken urteak. 8 anai arrebetatik nagusiena zen aitita. Eta ideologiaz abertzalea zen arren, ez zuen politikan parte hartu. Naiz eta bere bi anai, Juan Jose eta Joakin, etako kide izan ziren. Garai horiek oso gogorrak izan ziren nire familiarentzat. Atentatu dezente jasan zituzten eta. Egoera hau ikusita, aitita eta mamak kanpasar jatetxea utzi eta Arrasaten taberna bat zabaltzea erabaki zuten. Baina ezin izan zuten proiektu berri hau aurrera eraman. Arrasatera bizitzera joan baino lehenago hil baitzuten. Erailketa orain dela 45 urte eman zen. 1975ko urriaren 5 gauean. Egun hartan, 3 guardia zibil hil zuten Arantzasun, eta aititaren hilketa atentatu horren erantzuna izan zen. Handik astebetera, Germán Agirre hil zuten. Ustez, aititaren hilketaren testigu izan zelako. Beraz, astebetean, 2 familia puskatu zituzten Arrasaten. Hala ere, amona eta birramonak gorroto gabe ezi dituzte ama eta osaba izeba. Eta nire amak ere gauza bera egin du aizpa eta biokin. Gorrotoa alde batera utzi eta baloretan ezi. 45 urte pasa dira hilketa hartatik, eta 21 tiro jaso zituen arren, estatuaren aldetik oraindik ez dago biktima bezala onartuta. Hori gutxi balitz, Eusko Legebiltzarrak estatuaren biktimak aitortu eta erreparazioa emateko legea aldatu behar izan du. Hasiera batean, abusu polizialen biktimak onartzeko legea izan behar zen, baina azkenean giza eskubideen urraketak pairatu dituzten biktimak aitortzeko legea izan da. Hori izan baita biktimen elkarte eta partidu politikoen errekurtsoak pasatzeko modu bakarra. Aurrera egiteko beste urrats bat da hau bai,
baina beste behin egia osoa ezagutzeko aukera galdu dugu. Horren zaila da estatuko poliziaren biktimak izan garela onartzea eta guztiok merezi dugun ikerketa martxan jartzea, edo akaso ez dugu egia jakin eta kontatzeko eskubiderik? Oraindik zauri asko zabalik daude, eta hauek itxi ahal izateko familiarentzat ezinbestekoa da gertatutakoa jakitea. Egia, justizia eta erreparazioa da eskatzen duguna. Soilik horrela lortuko baitugu gizartearentzat hain beharrezkoa den bizikidetza. Urte hauetan guztietan erakunden aldetik baztertuak sentitu gara. Ez ordea herritarren aldetik. Horregatik, gure eskerrik beroenak eman nahi dizkiogu herriari. Momentu oro eman diguten babes eta errekonozimenduagatik. Eskerrak ere, gaurkoak bezalako omenaldiak antolatzen ari diren pertsona guztiei. Lehenengo pausuak baitira, etorkizunean lortu nahi dugun bizikidetzara hurbiltzeko. Maite zaitugu Aitita Iñaki, mila esker. Mila esker, Miren. Orain, Germán Agirre Irasuegi izango dugu gogoan. Bere memoria berreskuratzeko, Germán Senaren familiaren izenean Andoni Agirrek hartuko du hitza. Etorri, Andoni. Arratzaldeon eta ongi etorri guztioi. Andoni Agirre naiz, Germán Agirreren biloba txikiena, eta nik ere ez dut Aitita ezagutzeko aukerarik izan. Germán Bergaran jaio zen, eta Kotxabal baserrikoa zenez, askok Kotxabal deitzen zioten. Bergaran jaio arren, Arrasaten bizi zen, eta bertan zeukan bere taxista plaza. Bere baserritar itxuragatik eta euskaraz hitz egiten zekien taxista bakarra zelako, El Casero izenordearekin ezagutzen zuten. Taxista El Casero. Germán gizon euskalduna zen, eta bertsoak eta ehiza izugarri gustatzen zitzaizkion. Bere bi semeak txiki-txikitatik ehizara eraman ohi zituen, eta gerora biek aitaren hobi berdinarekin jarraitu zuten. 1975ko urriaren 12an, 36 urte zituela, Legutioko Guardia Zibilaren kuarteletik 300 metrotara erail zuten. Gertutik emandako 3 tiro zituen buruan. 36 urteko emaztea eta 11 eta 10 urteko bi seme utzi zituen. Bere erailketa difamazioz, gezurrez eta manipulazioz beterik egon zen. Horregatik familiak izugarri sufritu du. Ordutik 45 urte pasa diren arren, amamak ezin du negarrik egin gabe honi buruz hitz egin. Bere seme txikiena zen Jokin Agirrek, nire aitak, Irlandako bake elkarrizketetan parte hartu bazuen ere, familia ez da gertaera honetaz sekula manifestatu. Gaurko egunak salbuespen. Omenaldi hau, Iñaki Etxabe, Germán Agirre eta beraien familiei zuzenduta badago ere, guk beraien alargunak komendu nahi ditugu bereziki, Maria Angeles eta Mari Carmen. Zuek izan zarete 45 urte hauetan gehien sufritu duzuenak, eta indarraz eta kemena zuen seme-alabak aurrera atera dituzue, zuentzat besarkada handi bat bihotz-bihotzez. Ekitaldi hau dela eta, zuen oroitzapenak eta barruko minak berriro astindu eta azaleratu dituzue. Gaurko omenaldi hau zauriak sendatzeko eta ixteko lagungarria izango den esperantzaz gerturatu gara bertara. Amamak horrela nahi izan duelako eta nire aitak ere horrela nahi izango lukelakoan, arratzaldeon eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Andoni. Ekitaldiari amaiera emateko udalaren izenean, Maria Ubarretxena alkateak hartuko du hitza. Ubarretxena Andrea, zurea da hitza.
Herri agintari eta ordezkariok, senide eta lagunok, arratsalde on guztioi. Arrasateko udalak ekitaldi hau deitu du gaur, Germán Agirre Irasuegi eta Iñaki Etxabe Orobengoa oroitu eta aitortzeko. Bereziki eskertu nahi ditugu gaur gurekin zaudeten Iñakiren eta Germanen senideak. Jakin dakigu zuentzat ekitaldi hau prestatzea ez dala erraza izan. Jabetzen gara oraindik oso bizirik dagoen mina ukitzen ari garela. Horregatik, mila esker bihotzez gaur hemen egoteagatik. Gaurko ekitaldiak zuentzat izan nahi du, orain arte izan ez zuen aitortza, eta horren maitatuak zenituzten Germanen eta Iñakiren memoria bereskuratzen laguntzeko. Aurten eta hilabete honetan, 45 urte dira Iñaki Etxabe Orobengoa eta Germán Agirre Irasuegi bidegabeki erail zituztela, eta urtemuga hau baliatu nahi izan dugu oroimen eta aitortza ekitaldi hau egiteko. Ekitaldi honekin jarraipena eman nahi izan diogu elkarlanetik eta akordiotik landu beharreko memoriaren eta aitortzaren bideari. 2016an abiatu genuen memoria eta elkarbizitzaren aldeko apustua. Udalean ordezkaritza dugun alderdi politiko guztiek osatua, jabeturik ezinbesteko urratsa zela gure herriko bizikidetza berreraikitzeko. Gure herrian pairatutako indarkeriak giza eskubideen urraketa larriak ekarri izanaz gain, oraindik oso bizirik dirauten zauriak eragin ditu gure herritarrengan. Biktima guztiek dagozkie egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak. Ekitaldi hau herriari irekia egin nahi izan dugu, pauso honen bitartez bizikidetza berreraikitzeko bideari elkarrekin ekin diezaiogun. 1975ko urriaren 5ean, gauean, prestakuntza paramilitartako 3 lagun, kanpazar gainean, Etxabenea jatetxea sartu ziren eta tiroz hil zuten Iñaki Etxabe Orobengoa. Ez zen, Etxabe familia jasaten zuen lehenengo erasoa. Etxabenean, zein bere bi anaiek iparraldean zituzten jatetxetan, bomba bana jarri zizkieten aurreko hilabeteetan, eta uztailean Etxabenearen kanpoko aldea tirokatu egin zuten metraietarekin. Iñakik 39 urte zituen erail zutenean, eta Maria Angeles Okina, Agirre emaztea eta 3 seme-alaba utzi zituen, Olatz, Aitor eta Ainoa. Batallon Basko Espainol eskuin muturreko taldeak aldarrikatu zuen gerora atentatua, eta heriotzak eragin zituen lehenengo atentatu parapoliziala izan zen, baina zoritxarrez ez azkena. Astebete geroago, urriaren 12an, Germán Agirre Irasuegi Bergarako Kotzabal baserrian sortua eta Arrasaten bizizena taksigidari hilda aurkitu zuten Legution, Santa Engrazia urtegian. Gertutik egindako 3 tiroz hilda. Germanek 38 urte zituen, eta Mari Carmen Arrizabalaga zuen emaztea, eta 11 eta 9 urteko seme 2 utzi zituen, Jokin eta Carlos. Erailketa ez zuten aldarrikatu, baina Iñaki Etxaberen erailketarekin lotu zen, bai arrazoietan, baita egiletzan ere. Urriko egun haietan gertatutakoak konpondu ezinezko mina eragin dizue, eta horri gehitu behar izan dizkiozue ondoreko egunetan jasandakoak eta ondorengo urtietan bizi izandakoak. Gertatutakoaren inguruko gezurrak, isiltasuna, gertatutakoa argitzeko erakundetatik jarritako oztopoak, ahanztura eta ukazioa. Horrek guztiak, biktima moduan dagozkizuen egia, justizia eta ardurak dituzten aldetik, dagokizuen aitortza ukatu dizue eta berbiktimizazio larria eragin. Aipatu bezala, Arrasateko udalak ere uste zintzoa du bizikidetzaren eraikuntza memorian oinarritu behar dela, bai giza eskubideen urraketei dagokienez, bai urte askotan jasondako sufrimendu anitzei dagokienez. Helburu horrekin, 2018 urtean, txosten bat aurkeztu genuen, argituz elkarteak egindakoa. Bertan, jaso nahi izan genituen, motivazio politikoko indarkeriak eragindako giza eskubideen urraketen biktima guztiak. Udalaren eskumenetan dagoena kontuan harturik, gertatutakoa ikusarazi nahi izan genuen, eta egiaren bidea jorratzeari ekin nahi izan genion. Gaur, Arrasateko udalak beste urrats bat eman nahi du egia berreskuratzeko bide honetan, eta aitortu nahi du
Germana Agirre Irasuegi eta Iñaki Etxabe Orobengoa motivazio politikoko indarkeriek eragindako urraketen biktimak direla. Eta hortaz, biktima guztiei dagozkien eskubideak, gertatutakoaren egi guztia izatea, justizia eta erakundeen aitortza berretsi nahi dugu. Aipatutako txostena jasotzen zuen bezala, egiletzagatik edo biktima zein den diskriminatu gabe, jasandako giza eskubideen urraketa larriari erreparatu eta pertsonaren duintasuna zentroan jarri nahi du. Bidegabea izan zen estatuaren eta eskuin muturreko taldeen indarkeria. Bidegabea urraketa hauek argitzeko borondate eza. Familien aitortza eta memoria eskubideak urratzen bai dizkie. Giza eskubideen urraketa guztiak bidegabeak izan diren bezala. Bidegabea denbora luze delako eta lusatzen ari delako. Bidegabea batez ere eragindako giza kalte konponezina. Guk ere, eta gehien batzuei entzunda, eta udal ordezkari moduan, konpromisoa adierazi nahi dizuegu gure eskumenen baitan egin dezakegun guztia egiteko. Balioan jarri nahi dugu familia bakoitzak orain arte egindako bidea, biktima izaeraren aitortza ofiziala jasotzeko, egia ezagutu zein justizia eskatzeko inolako laguntza eta babesik gabe. Adierazi nahi dizuegu aurrerantzean ezaretela bakarrik egongo. Gu ere alboan bidelagun izango gaituzue eta. Prest gaude udalaren eskumenen baitan dagoen guztia egiteko, bai gertatutakoa argitzeko eman beharreko pausuetan, bai eta ofizialki biktima moduan onartuak izateko, dauzkagun bitarteko guztiak jarriko ditugu senideen esku. 55 urte luze pasatu dira. Jada berandu bada ere, espero dugu beranduegi ez izatea aitortza hau jasotzeko. Guri dagokigu egin ez dena aitortzea. Gaurko ekitaldi honekin aitortu nahi dugu 55 urteko udal aitortza instituzionalaren hutsunea. Aitortu nahi dugu izandako isiltasuna eta behar zenuten babesa eman ez izatea. Aitortu nahi dugu horrek eragin dizuen berbiktimizazio instituzionala eta eragin ahal izan dizuen min gehigarria. Arrasateko udaleko indar politiko guztien arteko elkarlanak eta adostasunak egin dute posible ekitaldi hau. Gaur hemen, gure herriko biktima guztiak erreparatzeko, herriko bizikidetza bultzatzeko eta berriro ere halakorik errepikatu ez dadin, gure konpromisoa berresten dugu gure esku dagoen guztia egiteko. Gaur, 55 urte igaro eta gero, Arrasateko udalak aitortza ekitaldi zintzo honen bitartez, espero dugu biktimen erreparazioari laguntzea, memoria kritikoa zein giza eskubideen ikuspegia zabaltzea eta gure herriko bizikidetzari ekerpena egitea. Hori dugu gaur beste behin jomuga eta jarraituko du izaten. Ekitaldia bukatzeko, Jon Sarasuak Arrasateko memoria liburuarentzat espreski egindako epilogoa irakurri nahi dizuegu. Entzuten duzu goizean, negar isil bat haizean. Ezker naiz eskuin aditu, bi belarri hartzen ditu. Odolak ies zainetik, lubaki biren gainetik. Mugagabean lausoa, oinazezko itsasoa. Bandoei egin gabe men, ote genezake omen, omen pairatu dutenei, gure bular estuei dei. Hartu nauzunean aintzat, brintzatu dira arkaitzak. Egiaren arragoa, beti da zabalagoa. Brintzatu bada arkaitza, hor erneko da zuaitza. Bueno, oin, Agirre eta Etxabe familien ordezkarixei, Miren, Andoni, berriro eskatuko dutzuet gerturatzea gure ganan, mesedez. Ekitaldi xume eta sentikerra hau bukatu aurretik, udalaren izenean, alderdi politikoen ordezkariek, Inigo Agirre eskultore Arrasatearraren eskultura bana
eskaini nahi dizue. Eta ez da detaile bakarra izango, ikusten dituzue bai, lorez sorta batzuk. Eta, bueno, seguruenik familian sufrimentu hau gehien pairatu dutenei ere, detailetxo bat, emain nahi diete udaleko ordezkariek. Miren, jarri zua mamakin. Jarri zua mamakin. Hori da, hori da. Bueno, ekitaldia musikarekin hasi dugu eta amaiera ere horrela emango diogu. Oraingo honetan, Amaia Garrok eta Marta Izagirrek Benito Lertxundiren Loretxoa bestearen bertsio bat eskainiko digute.
amaitzear gaudeia eta jakin nahi duzuenok udaletxearen kanpoaldean orain senidei zuen babesa eta hurbiltasuna adierazteko aukera izango duzuela eta berriz be mila esker arratsalde honetan pleno areto hau bete duzuen guztioi, baita kulturaten egon zareten guztioi eta hurrengo arte, bale?